Bueno, egun hon dami, hasiko gara prentzaurrekoarekin, jakin bakizue gaur aurkezten dugula Euskal Fondoarekin berriztuko dugun hitzarmenaren berria nolabait esateko, eta horretarako nerekin ditut mahaikideak alde batetik Alberto Ruidea Zua, hain zuzen ere Euskal Fondoaren presidentea, eta Juan Mabaler, Euskal Fondoaren zuzendaria, eta lehenik eta gain ere aldetik eskerra nahi nizkioke gaur hemen gurekin egoteagaitik, eta hain zuzen ere aukera ematen digutelako pixka eta zartzeko sakonki zer den Euskal Fondoa eta zertan ari garen lan egiten. Eta lehenengo pertsona pluralean mitzaiten nahi nez, azken batean, denok dakizuen ez, getxo Euskal Fondoan sartuta dagolako 2001 urtetik, urte horretan osoko bilkura erabaki baten bitartez, sartu ginen Euskal Fondoan eta gaur egunean entzuzenen zuzendaritzak gaude eta jarraituko dugu egoten, azken batean Euskal Fondoagaz sinisten dugulako, eta Euskal Fondoa bihurtu delako gure garapenerako lankidetzaren esparru, politika esparru horretan oinarria baita ere dudarik gabe. Alde horretatik gogoratu nahiko nuke azken batean Euskal Fondoaren bitartez garapenerako lankidetza esparrua elkarlanean sustatzen dugula, eta garapen bidean dauden herriarekiko elkartasuna bultzatzeko politikak ere sustatu edo bultzatu egiten dugula Euskal Fondoaren bitartez. Horiek dira hain zuzen ere eta nolabait esateko Euskal Fondoaren helburu nagusiak hain zuzen ere ezta. Gaur sinatuko dugun hitzarmen honen bitartez Euskal Fondoarekin daukagun konpromisoa 2015 urtera arte luzatu egiten dugu. Eta lehen esan duan moduan, gogoratu nahiko nuke 2001 urtetik Euskal Fondoan sartuta gaudela, eta eurekin elkarlaneaz nolabait bideratu ditugula hainbat proiektuen garapena, batez be Nikaraguan, eta Nikaraguaz hitz egiten dugunean, batez be Tipitapako udalerrian, 1000 biztanle baino gehiago duen udalerria da Tipitapa, eta bertan liderrak esitzeko, udal planifikazioa sustatzeko eta udal herriko osoetan euri urak bideratzeko hainbat proiektu garatu egin dugu Euskal Fondoaren bitartez. Nikaragon ere, baita ere San Carloseko udal herrian ere garatu ditu hainbat proiektu, eta Nikaragotik kanpon ere, Kuban ere Euskal Fondoaren bitartez aurrera eraman ditugu beste proiektu batzu. Guztira, eta zenbaki borobilaz hitz egiten baldin badugu, 2001 urtetik ona, 488.000 eurotako diru laguntzak bideratu ditugu proiektuak aurrera eramateko helburu horrekin. Gogoratu nahiko nuke ere Euskal Fondoak Nikaraguan bertan badaukala bulego bat, egin zuzen ere Euskal Fondoan proiektuaren jarraipena egiteko, eta baita ere 2006 urtean getxok ere bialdin zuela teknikari bat, getxok Euskal Fondoaren bitartez bultzatuko proiektuei ere jarraipen bat egiteko, beraz hortan gaude eta jarraipena egiten da. Eta azkenean, nik esango nahi konkena zera da, hitzarmenaren bitartez Euskal Fondoarekiko konpromisoa berretzi egiten dugula, hartzen dugula berriz, lehen esan duan moduan, konbentzituta gaudelako Euskal Fondoa edo Euskal Fondoan sinetu egiten dugulako. Nik uste dut oso trabajo serioa profesionala ondo kudeatutako lana egiten dela Euskal Fondoaren bitartez, eta batez be eragina duen lana lankidetzaren esparru horretan egiten duelako Euskal Fondoa. Eta beraz, gure konpromisoarekin jarraituko dugu 2015 urtera arte.